niretzako ekintzailea izatea zerbait berria hastea da. Egia esan nik beste lan bat nuen, baina ez zidan betetzen eta egia da orain hau eukita, gure lana eukita, guk nahi deguna eukita, kontentu etortzen gera lanera eta oso kontentu bizi geha. Kirolego kituan aritzen ginen 3 lagun ginen eta konturatu ginen alorrenetan gauza asko zeudela egiteko. Eta esan genuen zergatik ez gara gu hasiko proiektuak egiten kirolego kitua bultzatzeko eta horrela ginen. Nik gogoratzen dut hasiera horiek oso politak, oso ilusio handiz. Azkenean 3 lagun, proiektu berria, guk sortutakoa, zer nola formakuntza emango genuen asesoria, ez? Gure zertaz, enpresak ez, negozio motak ez. Eta horren inguruan ordu asko sartu genituen ez. Eta orduan ilusioarekin, emozioarekin esatea, sortuko dugu gauzak, guk nahi duguna, guk nahi dugu moduan ez. Duela 4 urte hasi ginen proiektuarekin eta hasieran ordu piloa sartzen genitun, baina jungera hobetzen eta bidean zehar atera sortu diren gauzak adibidez 2 alaba eduki ditugula bakoitzak bana eta aurrera ateratzen da. Zer izan da pertsonakin? Niretzako oso garrantzitsua da gustoko lan batean lan egitea, ez? Eta nire helburua txikitatik hori izan da. Eta nik uste dut lan honekin lortu dudala. Hasi nahi duen norbaiti esango nioke hasteko, laguntza bilatzeko eta nahi badu posible duela. Gogoarekin eta laguntzarekin ateratzen da, nahi izan da, nahi dena. Lasai, lasai. Nire lanean pentsatzen dudanean zoriontasuna etortu zait burura. Ni orain ilusioz esnatzen naiz egunero lanera etortzeko. Lana egitea gustoko duzu zerbaitetan, hori bizitzaren laurden bat da, ez? Eta horrik eman dit ekintzaile izateak, ez? Gu ekintzaileak gara eta azkenean gure bizitzaren jabe gera.